ametsaren bila goaz, koparen bila etorri gara, eta uste dut gaurko egunean lortuko dugula ametsak egi bihurtzea. Eta nik gaurko egun honetan mezua donostiarrei bota nahi diet behintzat. Bere esfortzu handiarekin, Sevillaraino etorri dian donostiar guztiei, familian antolatuta, kuadrian antolatuta, baino baita ere Donostian gurean, etxean geratu dien guztiei, ze uste dut gaur tokatzen zaigula, ahots bakarrean, danak, oihu, garrasi egitea realaren alde, eta ikustea geure esfortzuak emaitzak ematen ditula. Eta zalantzarik ez daukat, gaur irabaztera goazela, eta kopa hori Donostian ikusiko dugula laster. Gaur ohore egin behar diogu Aitor Zabaletari, bere familiari, bere inguruko persona guztiei, afizioari, berak ondo simbolizatzen duelako, garaipenak golak baino gehiago direla. Beraz, izan gaitezen hor baita ere irabazle. Jendez beteta, andaluz bakar bat etzan ikusten kalean, eta emozioa ikaragarria zen, elkarri agurtzen, poz ikaragarria, eta emozio handia da. Balore horiek ari gera, gaurkoan ere aldarrikatzen, balioa apaltasunarena, ambizioarena, talde bereko kide garela, kolore batzuei errespetua eta maitasuna.